etxi erdik dugu benetan eta egiazki euskara batuaren aita. Eta nik horren froga edo proba dakarkizuet. Zeren txierdegin laguna izan bainintzen lehenbiziko lan horretan. Eta hori gertatu zen hirurogeita lauko ikast urtean. Zortzi hilabetez astero bildu ginen zortzi lagun. Lau hegoaldekoak, lau iparaldekoak, eta euskara batuaren lehenbiziko urratsak eta pausoak markatu genituen. Lan hori bukatu genuen 1964ko abuztuko azken egunetan, egun terdiz lan egin genuen Baionan, beraz, enbatak prestatu zigun gela batean. Biltzar guziak han egin ziren, aurretiko biltzarrak ere. Hor antolatu genuen Txiardegiren inguruan, eta hura beti gidari, beraz, Baionako biltzara deituko zena. Biltzar horretan finkatu ziren, beraz, euskara baturako lehenbiziko bideak eta pausoak. Lehendabizi grafia batua. Gero deklinabidea. Hirugarrenik bi atitz lagutzailean lau denbora beharrenak. Eta azkenik hiztegi txiki bat atxe letarekiko hitz andana batekin. Eta atxe letra hori oso polemikoa izan zen, batzuek zioten atxek eran nahi zuela, eta itxura batzuk ere bere aldea zituen, zen Txiardegi etakoa zen, denbora hartan. Dena dela atxe hori emeki hemen txartu da, eta han pixka bat kendu. Han hitz guzietan baginuen atxe bat gutienetik. Adibidez, haritxel har izenean, eta han pixka bat sasia murriztu dugu. Murriztu. Eta besterik zer eran, ba, errepikatzen dut, Txiardegi dela benetan, han egin zuen lanari esker, euskara batuaren aita. Eta gero, Lafitte Apaiz euskaltzainak doziera euskaltzaingiari pasa zion. Eta azkenean, 14 urteren buruan, Arantzazun dozier hori gauza guti aldatuta onartu zuten, euskaltzaindiek onartu zuen, eta ofizial egin. Baina geroztik lan asko egin da euskara batuaren bidean, eta oraino egiten ari da euskaltzaindian. Txiardegi bere aldetik ez zuen txekulan etxitu, beti aurrera egin zuen lan horretan, eta bere ekarpen kritikoa euskaltzaindiari ekarriz. Beraz, euskara batuaren aita, baina badakigu. Aitak aurra ez du berak bakarrik egiten. Eta ez du osorik egiten, naski. Hasiera emaiten dio, pizten du. Eta gero amari dagokio lan luzeagoa. Baina, zinezko aita bat beti hor dago amaren laguntzaile. Txiardegiri biak zor dizkiogu, lehenbiziko pindara, hori gabe haurrik ez baita sortzen, eta gero bere lanez ama euskaltzaingiari ekarri zion haskuri kritikua. Nahiz, bien arteko ezkontza, zoritxarez, huts egin genuen 80 garren urtean,
oso gutiz. Orain, lehengo euskaltzainak joanik, salguni, bakarra gelditzen naiz, aro hartakoa, beste kide batzuk daude akademian, eta txiardegiri jogun zora akitatzera lehiatzen gara. Ber urratsa egin behar luketen ikuste, gainerako euskal instituzio eta erakunde publikoek merezi baitu, beraz, hala beti.